Urdaitzeko zentral hidroelektrikoan gaude, Esteribarreko udalerrian kokatuta, Urdaitzeko kontzejuan zehazki, eta Argai ibaia zeharkatzen duen baiaran. Hemen egotearen arrazoia da, Goiener taldeak zentral honen erosketa burutu zuela 2025ko irailean bere sorkuntza propioa handitzeko asmoarekin. Ongi etorri Urdaizko zentralean. Helburuak bat baino gehiago dira, lehenengo eta behin sorkuntza propioa handitzea, beti energia berriztagarriak erabiliz eta kontzientzia ekologikoarekin, eta tokian tokiko sorkuntza handitzea, eta kontzientziazioa baita eta energiaren lanketa sustatzea hemen. Ezaugarri teknikoi dagokionez, zentrale hidroelektriko hau 160 kilobatiko potentzia nominala dauka, eta urtean 280 megabatio ordu energia sortzea aurreikusten dugu. Aurtengo lehenengo 3 hilabetetan, 85 megabatio ordu sortzea lortu dugu dagoeneko. 200 metroko kanal baten bitartez, ura lapurtzen diogu Arga ibaiari, 6.000 litro segundu turbinatzeko gai gara, eta 4,5 metroko salto baten bitartez turbinatzen dugu ura energia sortzea. Eta denak ulertzea aldera, zentral hidroelektriko honek 100 familia asetzeko energia sortzen du. Goienerren garrantzi handia ematen diogu sorkuntza propioa sustatzeari, eta gure helburua da egunen baten, Goienerreko bazkideok kontsumitzen dugun energia guztia modu berriztagarri, kooperatibo eta deszentralizatu batean sortzea. Eta etorkizunari begira ditugu ideia batzuk. Lehenengo zentrala txukundu eta tontzea, bigarrenik hobekuntza batzuk burutzen ari gara, bai digitalizazio, bai automatizazio arloan, eta azkenik zentralean espazio bat txukuntzea, tailerrak eta bisitak sustatu ahal izateko.